Kontatu aldidazu orduan zer gertatu zen? Dena hasi zen nire eskolako aldageletan. Laspopuz talde bat dago nire eskola. Eta gonbidatu zidaten festa batera. Eta arraroa iruditu zitzaidan, niri inoiz ez didate gonbidatu festa batera. Eta han ailegatu nintzenean, haiek zeuden eta ere bai zeuden 3 mutil. Kaixo, bai. Zono torri zarela, ez genuen, espero. Ei, txalon, hartu, hemen daukazu. Ez da, Bai, hartu. Eskubidea daukazu festara joateko beldur barik. Eskubidea daukazu nahi dituzen erabakiak hartzeko beldur barik. Zure egoera salazteko eskubidea daukazu beldur barik. Gogoratu, zure jarapena gerendarkeri izan daiteke. Gogoratu, gure esku dagoela beste erlazio motak ere ditzea.